Gaurkoan berriz ere bildu gara hemen Txus Martin presoaren askatasuna eskatzeko. Jakina da Txus Martin presoak gaixotasun larria pairatzen duela, gaixotasun psikologiko larria, eskizofrenia du eta bere buruaz beste egiten bitan saiatu da. Eta gure ustez Txus Martin espetxean mantentzeak, samina, ezin egona antzia da eta sufrimendua besterik ez du sorrarazten bere ingurune afektibo osoarengan eta aukerrena dena, ez? Ba, Txus Martin beraren osasun egoeran ondorio atzera ezinak izan ditzake. Herrirak soluzioak eskatze ditu, bere alako soluzioak eskatze ditu, premiazkoa da gure ustez, Txus Martinen kasuan eta gaixotasun larria dituzten beste 13 preso politikoen egoerari soluzio bat ematea, ez da inolaz ere ulergarria minbizia, gaixotasun psikologiko larria, kitxu geratzeko arriskoa bezalako osasun arazoa dituzten pertsonak espetxean mantentzea. Eta gaixotasun larria dituzten presoen inguruan ari garenean giza eskubideen errespetuari buruz ari gara. Gure ustez giza eskubideak errespetatzeko daude eta giza eskubideak ezin dira bezalako erabaki edo baldintza batzuen menpe egon. Hortaz, esan bezala, soluzioak eskatzen ditugu eta soluzio horiek topatzeko jakitun gara sentsibilitate ezberdinen arteko sektore, pertsona eta profesional arteko konpromisoak bildu beharko ditugula. Jakitun gara gobernuak mantentzen duten itxikeria eta inmobilismo egoerari buelta emateko eta egungo espetxe politikari aldaketa egungo espetxe politikan markatu aldaketa emateko eta giza eskubideen auzian inkluso urratsak emateko ezinbestekoak izango dela konpromiso horiek aktibatzea eta jakitun gara norabide horretan ematen diren urrats positiboak konponbidera eta bakera hurbilduko gaituztela. Eta azkenik, gogoratu, datorren uztailaren 13 eta 14an, 14 orduko gaubela burutuko dugula Zaballako espetxe aurrean, Zaballako espetxean dago Txus Martin bera, gaixotasun larria dituzten 14 presoen askatasuna eskatzeko. Eta hiritargo osoari, gonbitea luzatzen diogu bertan.